Gaur frikien arrotasun eguna da, eta guk gure esatarien frikadak ezagutu nahi izan ditugu. Nola? Beraien Instagrameko gordetako publikazioak kuskuseatuz. Nire hiru zutabe nagusiak dira, musika kontuak, gero gustoko ditudan Lukaso batzuk, azkenik Tom Holland aktorea, besterik gabe. Spider-Man. Azken aldi nik indako belarritako nabil gora eta bera eta gora eta bera, eta hauek nik indako die, Nire kasuan konturatu naiz gordetako publikazioak ikusita nahiko ekofrikia naizela. Ekofriki! Etortu barra dukat, #realfooder naizela. Ikusi bestela. Batez ere bizikletak. Oso bike porn naiz ni. Eta gero tarteka entrenamendu batzuk ere begiratzen ditut, jatekoak, pediatren gomendioak, horrelako gauza. Ni bateri jolea ere banaiz, azken aldin ez dagoat denbora gehiegi bateria jotzeko, ordu nahiago izatet, ikusi jendeak bateria ze ondo jotzen, gogoratzeko nik zegaizi jotzeten. Oso gogorra. Nire kasuan ikusten dezue, argazkiak egiteko ideiak fitxatzen ditut, pixka bat postureatzeko. Pixka random nahi zolako gauzatan, ez dakit, abiazioko gauzatxon bat, frikadan bat. Hoy desperté más positiva que una prueba de embarazo. Eta, parapenteko gauza bat. Gustakotuko litzaiak noiz behit, horrela aterrizatzen. Nere kasuan, vintage argazkien eta pastel koloren friki banaiz ni. Nerea ikusten duzue, sukaldaritza. Urrengo bizitza baten, hartzaken praktikatan hartzen diate. Ikusko dugu. Nire ikusten dezuten nahiko garbi dago. Kirol rutinak eta errezeta fitak ere bauzkator gordeta. Argazkigintza eta musika kontuak inspiratzeko eta gero animalien friki bat naiz. Txoriak, katuak eta animalien memeak ere bai, pila bat. Nik Instagramen denetari gordetzen, baina oaintxe kontuatu naiz, senyora bat naizela eta dana da dekorazioa. Ilusio bat, zenik ez daka txintxinak hemen hau bapatian dandana erosteko. Baina bapatian daukat publikazio random bat, ai ama. Eske beitu, nahi etzait ez da futbola gustatzen, baina eske superpolita da historia, tio. Aitite eta mama elkarrekin futbolian, da bapatian, aititea hilitea eta mama bakarrik, tio, eske. Eta gero, pizkatola frases motivazionales esateana, eta, ardo bat. Amigo, etxoen, porque arduare garrantzitsua da. Don't worry, don't cry, drink wine and fly. Pues ni naiz, si soy. Gaztea.